Lehartiker azken finean izan da instituzio publiko eta enpresakin batera elkarlanien egindako proiektu bat. Klabe izan die pertsonak, instituzioak eta gure hurbileko enpresak. Ibilbide guzti honetan, balioan ipini nahiko neuke lantaldearen konpromisue, Lehartiker proiektuen sinistu, helburuak amankomunien finkatu eta guztion artean lortzeko izan dugun gaitasuna. Ikusita zer nolako ekintzailetza, zer nolako investigazioa eta ikerkuntza egiten dan, nik uste nuke Lehartikei bai bakarrik eskualderako baizik eta hortik eta atago Bizkaia osorantzeko eta Euskadi eta Europa mailan sendotzeko zerbait dela, ezta? Hau da, aliatu ezin hobea bihurtu jakula. Zertarako, bai polimeroetan eta bai elikagaitzan ari dira, baina polimeroetik aparte medikuntza ere jorratzen dau, aeronautika, kotxegintza ere. Beraz, gure enpresentzako lehiakortasuna hobetzeko eta indartzeko ezin hobea aliatua, baina horrez gain, gizartean bertan talentua erakartzeko, ikerkuntza egiteko eta kalitatea, lan kalitatezkoa lortzeko ere ezin hobeak. Beraz, ze esango dutzuet oso ondo, oso pozik eta benetan lan aparta. Akreditazio honekin aurrera begira ipinigaz, Lehartiker 2025 definitu dugu. Eta guk eitzen dakigun honekin aurrera jarraitzeko dugu. Ezagutza sortzen, transferitzen, diversifikazio proiektuetan aktiboki parte hartzen, nazioarteko proiektuetan baita ere, eta enplegue hemen inguru hurbilen sortzen. Gogoratzen dut duela urte batzuk etorri ginela, beraien proiektuak garatzen ari ziren momentuan, eta helburu jakin batzuk jarri ditue eta lortu dute zentro teknologiko bezala onartuak izatea eta akreditazioa lortzea. Horrek esan nahi du ikaragarrizko lana egin dutela, ondo enfokatuta eta benetan espezializazioa bilatuz bi arlo nagusietan, eta benetan hor adierazle desberdinekin bihurtzen norbait garrantzitsua. Eta bi ezaugarri nagusikin, bertakoekin lanean eta elkarlanean. Eta bertatik mundura edatzen, munduko enpresekin eta mundura teknologia eramaten. Beraz, nik uste dut benetan eskertzeko lana, adieraztekoa baita ere beraiei egin duten lanari esker hainbat gai lortzen dituztela eta gure enpresek ere transferentzia berezi bat lortzen dutela eta jarraitzeko bide honetatik, bide egokiena lortu dutelako.